Gazteok gaur gabiltzan mundu galdu honetan, gerra bat barruan degulan, zer egin jakin gabe. Esteko kontatuko dugu zergatik idatzizun liburu hau? Bueno, beti erakarri nau gai honek, aztertzeko eta ikergai moduan beti erakarri nau. Gure aitak ere, gure aita zanak, gerra hartan parte hartu zuen, ibili izan. Orduan ni txikian nintzanetik entzun ditut etxean, gerrako historiak, ez da? Gerran ibili danak beti kontatzen ditu. Bai, oso bibentzia importantea da, oso indartsua eta orduan kontatzen ditu. Orduan ni txikitatik entzun ditut. Eta lehenengo ahalegina gerrako historiak eta idazteko egin nuen Karkaran duela 20 gehiago urte izango dira. Bai, lehenengo urteetan erreportaje bat egin nuen Jakes Goikoetxearekin batera, orduan ez genekien gehiagin, baina kontutxo batzuk jarri genitun. Eta geroztik, beharra da handik abituta eta erakarrita edo kontu asko etorri zizkit gerrakoak. Eta halako batean duela 3 urte eta piko, nik uste dut izan zela duela 3 urteko udaran etorri zitzean emakume bat. Eta emakumearek kontatu egin nahi zidan bere historia. Eta orduan, berak nahi zuen ura idaztea, eta arek nahi zen bere ingurukoei erakutsi ura. Kontua da, bera aurra zala, oriotik atzerrera jun behar izan zuen neskatxa zala, bere aita antzalako, arek etzeukan etortzerik, eta berak nahi zien kontatu bere ingurukoei zergatik orain bera frantsesa da bere seme alabak eta bere inguru guztia, han hasi eta bizi baita. Nahiz eta orain ere uda guztietan da honea etortzen da. Arek kontatu zidan ura eta orduan erabaki nuen hor historia asko zeudela, eta gero nahi historiek idaztea gustatzen zaitelako. Saiatu nahi batez ere nik uste dut ahalegina egin detela, eta esan nahi dut, gaiari, gerrako gaiari, bi begiekin begiratzeko. Ezkerrekoarekin bai, baina eskuinekoarekin ere bai. Bakarrarekin begiratu ezkero, ikusiko duzu errealitatearen parte bat, ezta? Emakume honen historia aipatuzu, emakume hau bezala beste hainbeste entzun behar izango zenioken, ez da? Historia liburu hau idatzi ahal izateko. Bai, historia asko entzun ditut, asko, eta batzuk izugarriak, eta batzuk oso humanoak, sentimendu handikoak, eta hori edanak ekarri ditut liburura. Hori izan da liburua egiteko oinarri nagusietako bat, ez? Jendeari entzundakoak. Baina ez bakarra, izan ditut beste bi ere, ez? Artxiboetan informazio desente dago, agiri asko dago, Orioko udaletxean ere bai, eta Aiakoan, gero gauza oso bitxia gertatu da gai honetan, eta da Zarauzko Narros jauregian, gerra denboran jarri zuten komandantzia, militarrek jarri zuten, falangistak eta antxe zeukaten, bere komandantzia militarra. Eta han komandante zegoen Naparrak, osatu zuen sekulako dokumentazio pila izugarria. Eta han bilduta daude inguruko herrietako baimen, salbokondukto, txibatazo, gauza asko. Eta zer da, eta hori danak agertu dira Renoko Unibertsitatean, Estatu Batuetan, eta han daude. Eta duela 2 urte, Zarauzko Imanol Murua, han izan zen. Eta hango dokumento horiek, lehenengo ekarri zituen Zarautza, eta Zarauzko udalak erosi egin zituen. Gehienak Zarauzko kontuei dagozkie. Eta nik hori jakinda harremanetan jarri nintzen Imanolekin, eta favore ederra egin zigun. Eta hirugarrena da liburuetan eta aldizkarietan, da orduko prentsan, hemeroteka, agertutako zera guztiak. Denbora luze emango zizun horrek, ez? Bai, kontu honek iraundu 3 urtetik gora. Nola nahi ere bateratxu joan dira, nahi idaztea gustatu egiten bai zait, eta gainera uste dut komeni dela hori egitea, eta jaso ahala, ua behintzat idaztea. Idaztea forma ematea, eta gero ariketa moduan haiek nola ordenatu eta ze ari jarraitu erabaki, eta orduan, duela 20 eta gehiago urte nolabait ere hasi nuen lan hau, erreportaje hura egin nuelako, eta geroztik gerrari lotutako historiak ordeen ditudalako batzuk buruan da beste batzu paperean, eta duela 3 urte eta pikotik ona, jarri nintzen liburua idazteko asmotan. Eta aipatuzu jendea izan dela hanka horietako bat, ez? Jendea kontatu izkizun kontu horiek. Ze nolako harrera eukigu, jende guztia kontatu nahi izan dizu, batzuk ez?
Nolakoa izan da hori? Oroar ona izan da, eta eskertu behar diot hori joko herriai, eta niri bere kontu hauek azaldu dizkidaten guztiei, izan duten jarrera egoki hori. Baina horrekin batera esan beharra dago oraindik ere, tamalez esango dugunik, baina batzuentzat tabua da, eta beldurra ematen die. Ez dute hitz egin nahi eta ikara sartzen zaie, gaia aipatze hutsarekin, eta horrek niri adierazten dit, ze pasa ote zuten, ezta bere garaian, nolakoak ikusi edo sentitu zituzten, oraindik ere horrenbeste urte pasa eta gero, gerra hura 36an hasi baitzan, oraindik ere barrenean sartuta beldur hori, eta ez dute hitz egin nahi izan, eta batzuk hitz egiten hasi baita gero atzera egin, eta holako gauzak ere gertatu zaizkit batzuekin, eta ulertzekoa da. Nola nahi ere, gero beste zera bat ere badago esateko gai honetan, eta da askozaz ere gogo handiagoa zutela kontatzeko gerra galdu zutenek. Gerra galdu zutenen senidek, haiek kontatu egin nahi zuten. Haiek sufritu zuten batetik derrota hura eta derrotari lotutako ondorioak orduan. Baina geroztik sufritu dute isiltasuna, izkutuan egotea, ezin ateratzea zera hura. Haien hildakoak ez dute izan ez, hileta erizkizunik ez daude Orioko kanpo santuan, haietako inor, ez dute izan sekula ez omenaldirik eta izan txekorik, egon dira izan duten nolabaiteko bigarren zigor bat, eta haien senidek zuten gogo berezia lehen aipatu dudan, Ferru da, aipatu dudan gizonaren alaba Eleuteri, eta etorri zitzaidana bere historia kontatzera. Eta Eleuteri bezala beste batzuk ere, bai, Luistreku zanaren biloak, eta Dorronsorotarrak, eta Teodoro Mitxelena hil zuten gizonaren alaba Mari Carmen, eta hori gogo handia izan dute. Nolabait ere, izan dalago modu bat, barruan zeukaten zaurila sendatzen hasteko, ez? Arantza bat ateratzen hasteko. Zuri horrek ere baita beten goizu, ez da, pozgarria izan behar ikustea, modu batea behintzat, personaiei lagunden diozula, ez? Bada, bai, niri bestela ere, idazte prozesu hori gustatu egiten zait, ez? Historiak pilatzen eta txirikordatzen eta hiekin zerbait koherentea egitea gustatu egiten, baina gero balio hori gertatzen bada bidean eta nik hori sumatu dut eta batzuk eskertu egin didate zuzenean, erantzten zaio beste balio bat, lanari, bai. Argazkik baita liburun parte dira, nola lortu dituzu argazki horiek? Bai, bueno, zuen karkaran nabil, ni sortu zanetik lanean, eta bide hortan jende askorekin egon naiz, eta momentu batzutan gertatu zitzaidan topatzea jende bat argazki bilduma izugarriak dituena etxean. Bereziki bat gertatu zitzaidan, eta hori da Juana Maria Torra Sagasti zenarena. Tokialaiko emakumeak behin eraman ninduen etxera, erakustera, berak antzeukan altxorri izugarria. Eta hori da, Orioko oso aspaldiko batzuk, geroztikakoak ere bai, argazki mordoa, pila bat. Eta erabateko askatasuna eman zidan, hartu nahi nituen guztiak, eta haiek eskaneatu, kopia egin, eta horretarako. Eta orduan, asko dira bilduma hartakoak orain gerrarako erabili ditudanak, beste jende askorenak ere baditut eskaneatu eta gero entregatu nizkienak eta gehienagoiek baliatu ditut. Gero orain bestelako moduak ere badaude, internetetik jetxi eta bar. Baina gaia hori atera danez, aprobetxatu nahi dut aukera esateko pena handia hartu detela, luzatu egin dalako baita ere, idazteko lan hau eta bidean gelditu dialako, nik laguntzaile eta lekuko onak izandako batzuk eta bat hain zuzen da, aipatu berri dedan Juana Mari Torra Sagasti Tokialaikoa, aurten joan zitzaigun. Eta horrekin batera, nik izan dedan ahozko lekukorik behar bada honena, eta da Remigio Lertxundi. Argazkin gaiai helduta, azalene baita okazun argazkiak asko iradokitzeu, argazki hoi aukeratzeko asko kostatu zitzaizun. Hauxe da, liburuan agertzen dan, azalean agertzen dan argazkia, ez da. Maria Castañera omentzan hau. Eta uste dut Orioko emakumea, zara ikusten duzu, amona xahar bat, besotan, besotako haur bat, haur txiki bat, ez da. Esan behar du lehenengo bat, Juana Mari Torra Sagasti utzitako argazkia dala, hau, bera, esan behar dut baita ere, Ebak aukeratua dela azalerako, Eba da nire Andria eta berak egin du liburuaren
maketa eta gauza betara nik baino desente guztu hobea du, berak maketatu du, berak eman dio forma, oso gauza nire ustez politia gelditu da forma aldetik ere, ezta? Duen estetik aldetikan eta ere. Eta berak aukeratu zuen argazki hau eta iruditzen zait oso iradokitzailea dela, ez? Sugerentea dela, nolabait ere erakusten duelako, gerraren gogortasuna, ezta? Hor, nik behintzat ikusten dut hor gabezia, ez da, ausentzia, ez? Hor falta da erdiko belaunaldia, hor ez da, ama, amona zaharra eta hau txikia, ez da? Gero ere baita tituloke baita iradokitzaiek dira, kontatu igual pixkat nola aukeratu zenituen, nondik nora liburua emandako izenburuei. Bai, bueno, bi eman dizkio, bi titulu, bat, oso aspalditik neukana, neuk asmatua eta nolabait ere da deskriptibo, ez da? 1928ko gerraren ubera hori jon. Horrek esaten du, liburuan zer datorren, ez? Gerra hark utzi zuen arrastoa gure herrian. Ubera, hemengo hitza edo hemen ezaguna den hitza erabiliz bide batez, ezta? Baina gero, bidean, torri zitzean beste izenburu bat, eta da, hor dagoen bigarrena, ezta? Eta da, gerra bat barruan degula. Izenburu hau Angelek eman zian, Angel Lertxundik, eta horrena atzerakoa eragin zian, baina gero pentsatuz, pentsatun ona dala, haure sugerentea dalako oso, eta bestetik badu beste balio bat, eta da, adierazten du baita ere liburua egiteko prozesuan, nik jende askoren laguntza izan dut, bat ere lekukoak izan dien aldetik, eta orduan, titulua bera ere beste batek emana, adierazten du nolabait ere auzolan hori. Eta gainera egiten du, 3. baten, kantu baten oihartzuna, eta da, Benitoren, gu gazteok gaur gabiltza mundu galdu honetan, gerra bat barruan degula, zer egin jakin gabe. Eta gero ja liburun barron, historia asko kontatuko dituzu, zein dia zutzako igual aipagarrinak historia guzti horietatik? Bai, asko daude, bat derrigor aipatu beharreko da, herriko zubila bota zutela, lehertu zutela, dinamita jarri eta bolatu zutela, batzukala esaten dute, dene dakite, hori da, hori joan Kristo guztiak dakien datua. Gerra aipatu eta, zubilero bota hitzilen da. Gorriek bota zilen, juna horretik da, ja falangista bazitu zelako eta hori, eozeinek kontatzen dizu. Asko ez dakitena da, zubilak, bilak bota zituztela. Trenbidekoa ere, Altxerriko trenbidekoa ere bota zuten, bilak bota zituzten. Bueno, hori da, orduan bizirik zegoen eozeinek kontatzen dizu, zubila bolatu zutenen nun zeuden. Ze, danak atea ziren, etxetik. Abisua pasa zuten, eta batzuk juntzian Hernaniaino, agina asko juntzian, Kanposantutik gorako baserrietara ere bai, itxaspe baserrien sekulago jende pila osatu gomentzan, hemendik herritik ihes eginda, denek dakite, gogoan dute, nun zian, zubila bota zutenean. Eta gero, behin falangistak eta sartuta, eta haien boterea berria ezarrita, egon ziren gauza asko, 3 neska gazte zigortu zituzten, burua erabat rapatu, hile guztia moztu, herrizino olioa edanarazi eta kalean ibili zituzten gora eta bera barregarri ibiliko zielakoan, naiz eta batek arro asko erantzun zuen egoera hartan, ezta? Eta gero, gerra batean gertatzen dena, hildakoak ere izan ziren hori joan. Izan ziren, herrikoak 22 hildako, ez da broma. Eta gero izan ziren beste hainbat hildako, men Subei gainean, zituzten usurbilko batzuk, frantsesak eta bar, mordoska bat hil zuten apaiz bat, hau hil zuten falangistak eta sartu aurretik ezkerreko milizianoek. Hil zuten Itziarko apaiza hor botalekun. Eta hil zuten frontetik aparte, ze frontean hori denetara 22 hiltzian hori jotarrak. Eta hor gehienak hiltzian frontean eta hietako gehienak Ebroko batalian, izan zen bataliarik odoltsuenean, izan zen izugarria. Eta hiltziran, 19-20 urteko gazteak, Frankoren armadak, behin honean sartuta, herri guztietan gauza bere egitezun, hartu gazteak eta eraman. Eta horiek zian, da gehienak, hildako gehienak dira, irabaz lehen aldekoak, han hildakoak. Baina frentetik aparte hildakoak beste 3 ere izan ziren, eta bat hil zuten gorriek,
ezkerreko milizianoek Ondarretako kartzelan zeukaten, Jose Maria Carmona, falangista edo, zana, eta orduan baia falangista bazeto zelako eta mendeku moduan edo, atea zituzten kartzelatik hainbat eskuineko jendea eta akatu zituzten fusilatu. Hura hil zuten bat, Jose Maria Carmona hori, eta gero beste bat hil zutena da Teodoro Michelena, hori joko gizon bat, goikukaren bizizana, bizene alaba zituen ordurako, etxetik atera zuten gau batean. Hain zuzen, hura da, datorren bi aste barru omendu egingo dute hori joko udaletxean. Gizonarek inolako aitormenik eta izan ez duelako sekula, eta gainera nolabait ere hori joko udala esan daiteke implikatuta dagoelako orduan gertatu zen hartan. Gizonaren bila sereno afuntzalako atejoka gau hartan, eta gero gizonaren alargunak udalari eskatu agiri bat, erakusteko, bera alarguna zela, bere gizona hilda zegoela, eta gezurra handi bat idatzi zutelako dokumento hartan. Eta jakinaren gainean egonda, hemen, urrian, hemen zala, Orion eta sereno afuntzala bila eta eraman egin zutela eta hil egin zutela denek zekiten, herrian hori, eta udalak sinatu zuen, irailaren 8-tik desagertuta zegoela herrian eta beraz pentsatzeko zala, orduan hilko zala. Beste zoritxarreko istripu bat izan zen hori joko etxe batean, gerratik anaiak Granada bat ekarri, eta armairuan zegoen, da 15 urteko gaztea Granada hura hartu, eskuetan lertu, eta hola hiltzan, eta holako historiak dira. Garai hartan, gerrako garai hartan, Orion ze egoera politiko zeon? Garai hartan Orion zen herri txiki bat, Arrantzale eta Baserritar herri txiki bat, 2000 biztanle ingurukoa, eta krisi handia zen orduan ere, lan gutxi eta diru gutxi, orain bezala. Noraite, krisi handi xamarra sufritzen ari ziren garai hartan. Oroar eta Orion ere bai. Eta gero, egoera politiko orokorra zera zen, tensio handi xamarrekoa. Bai Madrilen eskuina eta ezkerra eta behen artean borroka handi xamarrean zebiltzalako, eta atentatuak izan ziren, eta giro azkeneako gaizto xamarra zegoelako. Eta bai, gaur egun bezala, Katalunian eta Euskal Herrian, bide bat hasita zegoelako, independentzia bila, horren aurretik estatutu baten bila, eta pausak ematen ari ziren, eta estatutu baten zirriborrua bazan, da batzarrak eta botazioak eta ere bai, estatutuaren alde, eta hemengo udal gehienak garen alde atera ziren. Izan zen olako botazio bat, bai Iruñan da bai Lizarran, horioko ordezkari Esteban Azkue juntzan, zinegotzia, dale baizko botoa eman zuen, baina egoera zera tensio handiko hura Orion ere bizi zuten, eta horren froga da urte hartan, 36an, Orion 5 alkate izan ziela. Aurkitu zunakin zuk ze ondorio aterazo? Batzuk bai, batetik gerra kanpotik etorri zala, horioko gizartean gerra hasi zen arte inork etzun espero gerra bat hasiko zanik ere. Bezperan, uztailaren 17an inork etzuen pentsatuko gerra hartan. Hain zuzen, handik biegunera, uztailaren 19an pasatzeko zan horietik karrera ziklista bat. Segurazketzan iniz pasa. Izan horrekin hori metafora bada, bizimodu arrunta normala egiten ari zian, eta batean, plum, lehertu izan ura, egunkarietan irakurriko zuten, da dioz, gerran gaude. Eta kanpotik etorri izan. Baina handikan gutxira etorri zen tsunami baten moduan, eta azken duzuen gizartea erabat etorri zen, izan zen ekaiz izugarria, eta gero tsunamiarek eintzun hemengo herria bitan banatu. Batzuk eraman zituen alde batean, eta besteak kokatu zituen bestean. Gehienak norberak erabaki gabe. Oso jende gutxik erabaki zuen garai hartan, kokatzen zela alde batean, bazian, Orion izan zian gazteak, gudariak, Eusko Alderdi Jeltzailekoak eta abertzaleak eta gerrara juntzianak berak sinisten zuten ura defenditzea. Baina ez da gehienen kasua. Gero, ondorio tragikoak izan zitula ez da gerrak, eta hau nire interpretazioa da, denek galdu zutela gerra, eta denek galtzen dute. Hor, irabazletzat jotzea inor, baina biztan da, batzuk gehiago galdu zuten, bi bando izan zian, eta bando
alde galtzaile horretan zirenak, lehen aipatu ditut, baina haiek han hildakoak ez zuten hiletarik izan. Eliza, hori konprobatu egin dugu, banan. Alde batean hildakoek denek izan zuten bere hileta erizkizuna, eta beste aldekoek inork ez zuten izan. Eta ez daude kanposantuan, daude Euskal Herrian hilobiratuta, eta haiek ezin izan dira sekula gogora ekarri inon, eta horre diferentzia handia izan da horien artean. Nola nahi ere, eta azken ondorioa izango litzake hau nik ateria, nik uste dut orduko gizarteak erantzun baikorra ona eman ziola olako izugarrikeriari, gerrari. Horrekin esan nahi dut, ez zala mendeku nabarmenik izan. Eta errespetuz edo, gerra bukatu zen, eta nola baite nik uste dut gizarte hura saiatu zala ura ahazten. Biztan dago, boterea, ezarreta zegoen botere berriak, bere hildo guztia markatu zituela, eta derrigor hildo aietatik jun behar izan zuela, alor guztietan, hori jo. Baina jendearen artean nik uste dut, nik ala sumatu dut, egon zala elkarre salbuespenekin, horiek olakoak ere izan baizian, kontatu izkiote batzuk. Baina izan zen nolaiteko errespetua, ahaztu beharra dauko, aurrera egin beharra dago, eta mendekurik eta izan, eta alde horretatik nik uste dut, txalotu beharra dagoela gizarte hura, jakin zuelako, trago txar hartatikan onik edo ateratzen, naiz eta bidean desente gelditu ziren.